ni Eider naiz eta 8 cuantas reglas romperias por amor liburua irakurtzea gomendatzen dizuet. Rebecca Stone youtuber galiziarrak idatzi zuen 2017 urtean eta niri pila bat gustatu zitzaidan. Oso erraz irakurtzen da eta nahiko azkar ere bai, bere letra nahiko handia delako. Miaren historia kontatzen digu. Mia ezoikoa den lan bat dauka. Jendearen poza lortzen du lan horren bidez. Eta horretarako 8 aste eta 8 arau ditu. 8 aste horiek pasatzean bere pazientearen bizitzatik joan behar da. Eta 8 arau horiek ez ditu inolatan ere hautsi. Bere pazienteak ezin dute jakin Mia lanarengatik dagoela beraiekin. Beraiek pentsatu behar dute Mia lagun bat besterik ez dela. Eta horregatik Maxen gurasoak Miarekin harremanetan jartzen dira. Max bere buruaz beste egiten saiatu zen gazte bat da. Eta, izenburuak esaten digun bezala, zenbat arau hausteko gai izango altzinateke maitasunarengatik. Galdera horren erantzuna jakin nahi baduzue, liburua irakurri. Benetan, ez zarete damutuko.